Kaixo, Elgoibar eremu gorritik atera da. Datuak pixkanaka hobetzen dixez, baina ezin gara erraxatu. Egoerak oraindik larria izaten jarraitzen dugu eta. Herritarreri eskatu nahi diet, berriz ere, arduraz eta erantzukizunez jokatzeko, osasun neurri guztiak betez. Ez genduke azken egunotan guztien ahotan ibili den irutirik ikusi nahi beste behin. Guztion osasuna dugu jokuan, eta lankidetza da gakua. Guztiok segurtasun eta prebentzio neurri guztiak betetzea. Azpimarratu eta txalotu nahi dut, noski, pandemiari osasun alorreko profesionalak ematen ari diren erantzun aparta. Baita ere, gurian, herri mailan, ostalaritza edo eta udaltzaingoa zein ertzaintza burutzen ari diren lana. Esfortzua handixa ari da izaten 2020ko martxoaz geroztik, baina jarraitzu behar dugu. Elgoibartar guztiak pandemia honetatik elkarrekin atera gaitzezen, inor bidian utzi gabe. Eta hori bateginik soilik lortuko dugu. Ardura individuala da, baina elgoibartar guztiongan du eragina. Nire eskerrak elgoibartar guztieri.